Kaixo, ongi etorri Oskolara, gaur gurekin da Beitia, Gasteizko kantautorea. Orain arte! Beitiaren ibilbidea bidai bat da. Rockaren soinu gogorretatik, folkaren doinu leunetara lehenik eta behin, baina benetako bidai fisikoa ere bai. Irlandan aurkitu zituen igorrek bidegurutzetik ateratzeko behar zituen seinaleak, eta herrialde horretako kantautoreak ditu bere musikaren iparrorratz. Beitia, amaren abizena hartu zuen izen artistikotzat, eta bere inguruko pertsonak dira, hain zuzen, eskutitzen itxura hartzen duten bere abestien hartzaileak. Musikari horren atzean dagoen pertsonaren alderik intimoenaren bidez, bere abestiak hobeto ulertzeko norabidea erakutsi digu elkarrizketa honetan. Kaixo Beitia, eskerrik asko etortzeagatik. Kaixo Urko. Diska batekin zatoz, Terapia Tierra, zergatik izen hori? Pues galdera ona bai. Begira, nire neukan ideia terapiari buruz, ezta? Nire abestiak dira nahiko terapeutikoak. Eta, badekizu lagunekin hitz egiten, eta batez ere Alberto Jimenezekin, nire lagun minarekin, berak eman zidan ideia hau. Daukana simila, ez da erderaz esaten dena cuerpo a tierra, bai? Horrekin dauka harremana. Disko hau, bi ataletan banatuta dago, ez? Bi diskatan. Bai. Lehenengoan taldearekin joten duzu, eta bestean zuk bakarrik. Hori da. Eta zergatik banaketa hori edo? Egia esan da, lehenengo ideia zen, jatorrizko ideia zen nik grabatzea abestiak nire hotzarekin eta gitarrarekin. Kantautore moduan, ez da. Baina gero, gustatzen zait ere esperimentatzea eta Miren Etxabarri lagunarekin, saxu jolearekin, geratu ginen egun batean, praktikatzeko, melodiak sartzeko, eta esan genuen, agian zer egin gehiago hemendik, ez da, eta ere bere neba Ander Etxabarri jotzen du basua, eta esan genuen, eta ere esango diot Gile Kolas adibidez jotzen du Arenan, taldean, eta Dr. Saxekin, eta beti dago prest zer egiteko, ez da, eta esan nion eta berak esan zuen baietz, eta bakarrik eduki genuen denbora, 6 abesti borobiltzeko, bai, talde mura. Beraz, esan da, pizkanaka janzten joan dira abestiak. Hori da, zuk esaten duzuna, janzteko, edo agian abesti batzuk ziren rock, edo, zentsu horrekin, eta esan nuen, agian 6 abesti hauetan posible dugu sartzea banda. Eta horrela izan zen, ezen egon denbora gehiagorik gehiagotan sartzeko, eta beste 6ak geratu dira. Bai, era, pertsona ezagunekin lan egiteko joera daukazu, ez? Adibidez, musikari ezagunekin grabatu duzu, gero Sonora Estudiotan grabatu duzu, Similar Interestikin ere bertan grabatu zenuten, bideoak ere Beñat Fontanedak egiten dizu beti edo, ja beti ez? Bai, polita da, ez da? Lan egitea lagunekin eta Martin Guridi Sonora Studios Similar Interesekin grabatu ginen diska, oso posik geratu ginen, harreman aldetik eta soinuaren aldetik, eta gero errepikatu nahi nuen berarekin, eta Beñat Fontanenarekin gozada bat da lan egitea berarekin, ez da? Eta oso polita da, ez da? Egiten duzunean gauzak lagunekin eta giro oso polita geratzen da. Eta jendeak zelan lan egiten duen, dakizunean, errazagoa da lan egitea, azkarragoa,
Bai, azkarragoa eta batez ere nik importantzia ematen diot pertsonari. Pertsona onak izatea eta gustora egotea, eta hori Martin Gurudekin, Beñat Fontanedarekin, Alison eta Bitxorrekin Similar Interest taldean, eta gero orain Beitia proiektuan, Miren Etxabarri, Ander Etxabarri eta Kolasekin, izan da dena hori. Konfidantza hundirekin eta... Familiartekoa, eta hori da importantena jotzeko. Gustora egoteko, pasak naturalki ateratzeko. Eta ganeraz, nire kasuan behintzat, nire abestiak dira oso pertsonalak, ez da? Konfidantza izan behar duzu. Biusik geratzen naiz abesten dudanean, ez da orduan, egotea pertsona, ez dakit, konfidantza duzun pertsonekin. Gero, diska horretan badago oso kanta berezi bat. Bueno, Hitchcockek esaten zuen ez lanik egin inoiz, ez animaliekin, ez aurrekin. Eta zuk zure semearekin zakitzen bat urte zituen momentu horretan? Izan zen ere gauza bat espontaneoa. Zeni, batez ere ensaiatzen nuen etxean, bai? Gitarrarekin, eta ni neukan abesti bat bakarrik hitzak. Ez gitarra, bai? Bakarrik hitzako solte eta batzuetan abesten nuen etxean, bai? Sukaldean, eta Ibai, zeukan 2 urtekin garai horretan, jarraitzen zuen nirekin, melodia. Voy por encima del bien, por encima del mal, de todas las cosas al veros jugar. Eta esan nion berari, nahi duzu grabatzea aitarekin, estudioan? Eta izan zen nahiko espontaneo, eta joan ginen ara, eta grabatu zuen, korte batzuk egon ziren, eta ondo jartzeko, noski, baina... Beraz, hor, Ibaiekin abesten duzu, gero badaukazu beste kanta bat, zure alabari dedikatuta, ez? Izaro. Izaro, bai. Bai, zuk etxatzen ari zarena, ez da. Abesti guztiak dira zuzenduta norbaiti, bai. Nire letrak, nire hitzak horrelakoak dira. Dira eskutitzak bihurtuta abesti, bai. Nire semeari, alabari, emazteari, lagun bati, beti holan zuzenduta. Nahiko direkto eta batzuetan ere nirekin, psikoanalisis bat eginez, nire buruari esaten gauzak. Holakoak dira. Komentatzen duzuna ez, zure kantak dira eskutitzak bezalak, eta asko idazten duzu, maite duzun jendeari, ez? Zure amari dedikatu zenion aizti bat, Borja Lazarori, zagoratuko dugu, 2014 urtean ez, desagertuen zaren. Bai. Egon zara, kanta bat dedikatu dizu ere, ekitaldi askotan ikusi zaitugu bai, Borja desagertu zen Kolombian 2014, bai, oraindik ez dakigu ezer berataz, eta esan nuen egin behar da abesti bat. Gauza horretan, da kuriosoa, eginen nuenak eskutitz bat berari zuzenduta, baina aldatu nuen, ikuspegi aldatu zen, normalean... Bai, bere lekuan jarri nuen, eta abestia da, imaginazazu, Borjak idatzi duela gutun hori guri, lagunei, familiari, da zentsu horrekin. Zeberak egin zuen bidai bat, justu desagertu baino, egin zuen bidai bat Hego Amerika ezagutzeko, eta bere barruko Borja ezagutzeko, orduan horregatik izan zen. Estoy luchando por buscar lo que llaman felicidad. ¿Hasta dónde iré? ¿Hasta dónde iré? Ikusten baduzue bideoa YouTubeen, Hasta dónde iré, Olarizun grabatu genuen, Beñat Fontanedarekin. No morir como una copia más. Une latzetatik dator zure inspirazioaren zati handi bat. Bai. Hori da, aldizkan aipatzen duzun terapia hori edo. Bai. Begira, Damien Rice nire influentzia, esango dugu agian, azken urte hauetan, influentzia importantena nire musikan da Damien Rice, nahiz eta ingeles ez abestu. Baina berari galdetzen zioten, zure diskeak nortzuk entzuten dute, esan zuten deprimituta dauden jendea, bai. A ber, pues agian, nahiko triste, nahiko melankolia ateratzen da nire abestitan,
Baina, bueno, da hori, nire ez duko konsideratzen pertsona deprimitua, baina... Zertzen da, zertarako erabiltzen duzu? Triste zaudenean alaitzeko edo... Nire kasuan da terapeutikoa, katartikoa, botatzea barruan dudana, ez da? Batxutan da, ez dakit, sentimendu positiboekin, eta beste batxutan gehienetan da, triste melankolia edo... Eta terapia hori egiten duzu hitzen bitartez, baina ere, gitarrak zer rol dauka terapia horretan? Zeinek dauka garrantzia handiagoa, hitzek, gitarrak edo zelan laguntzen duzu? Hombre, garrantzia gauza bera, baina egia da konposatzeko, nik abestia konposatzen ditut, lehenengoz gitarra hartuta, eta hortik sartzen dut melodia. Eta musikak bideratzen zaitu hitzetara, ez? Bai, ni horrelakoa naiz. Ni betidanik izan naiz gitarra jolea, gero geratu nintzenean, beti jo dut beste taldetan, ez da neu bat Gasteizko taldean, anaiarekin, eta beti izan naiz gitarra jolea eta, koruak egitea edo... Hain neu bat aipatzen duzula, pizkat zure ibilbidea begiratzerakoan, atentzio gehien dituzidan gauza izan zen, neu bat bezalako talde baten jozen dira, eta... nahiko ezberdin, orain egiten duzuenarekin alderatuta nahiko ezberdina, ez da? Bai, han neukan 17 urte edo hasi ginen jotzen, eta hasi ginen experimentatzen, eta egiten genuna zen rock gogorra, thrash, stoner rock, geunden experimentatzen, eta horregatik utzi nuen taldea, grabatu genuen maketa hori Gararekin, nahiko, ezagunak hasi ginen egiten, eta aukera geneukan grabatzeko diska bat metak diskatxarekin, eta ni momentu horretan esan nuen ez nuela jarraituko beraiekin, ez nuela ikusten nire burua hori gitarra jole moduan, soinuarekin, estiloarekin, eta nahi nuen bilatu nire bidea, eta azkenean urte hauetan, aurkitu dut. Non aurkitu zenun zure soinua? Nahiarekin asko experimentatu genuen, akustiko moduan, bi gitarrakin, bi melodiekin, baina gero niretzat oso importantea izan zen Dublinera jutea, Irlandara jutea. Ni irakaslea naiz eta joan nintzen ara ingelesa ikastera, baina eraman nuen gitarra, eta nahiko bidai magikoa izan zen. Dublinen hasi nintzen jotzen kalean, baskin egiten. Nire abestiak, erderaz, batez ere konposatzen duen erderaz, eta magikoa izan zen, etorri zen, hurbildu zitzaidan neska bat biboina jotzen zuena, italiarra. Eta improvisatzen hasi zen? Bai, izan zidan, posible du zurekin jotzea eta sartuko ditut melodiak, eta geratu ginen egun askotan jotzeko. Bai, eta gero beste hango musikariekin, ere, jo nuen, eta han ikusi nuen nire elementoa, Ken Robinson, ez dakit ezagutzen duzu. Bilatzen ari zinena, ez, hor topatu zenuen. Bai, elemento deitzen du gizon honek, ez da, Ken Robinsonek aurkitu nuen elementua, eta aurkitu nuen nire tribua ere bai, beste pertsonak, ez da. Bai, hemen aurkitzen zenuena, hori da, beste pertsonak nire interesak zituztenak edo nire rolloan zeudenak, eta oso momentu magikoak izan ziren. Adibidez, gero Gasteizen, ezagutu nuen Alison Kibol eta Victor Gutiérrez eta osatu genuen Similar Interest taldea, bai? Eta gero zu ezagutu nuen ere, bai, jotzen ez da, eta Similar Interest sortu zen gehiago bilatuta, ez? Bai, Alison, Facebooken bidez, bekzu, gonbidapena, musikariak, mesedez, etorri, ordu honetan deialdi bat. Eta han agertu nintzen ni, eta beste musikari batzuk, eta han rollo polita sortu zen, eta berak hasi zen nire abestien koruak egiten, gero aldrebez, berak konposatzen zituen abestiak nik koruak egin dituen, ingelesez, gero ezagutu nuen Big Txorrek, eta ez dakit, triangulo magikoa sortu zen, ez da, 3 abotsak aldi berean nahastea, folk, soinu hori akordeoiarekin sartu, gero Alison abestiak ere piano, Victorrek ere jotzen du piano, ez dakit pop, soinu kutsu hori sortuz, grabatu genuen diska Martin Gurenerekin hori Diputazioko maketa lehiaketa irabazi ostean. Maketa lehiaketa irabazi eta gero,
Bai, nahiko egun politak, bai. Musika asko gazteleraz entzuten duzula, zure kanta gehienak gazteleraz dira, batzuk euskaraz, Bai. Eta similar interestekin ere ingeleraz abesten zenuen. A ber, nire kasuan, naiz eta ikastolan, bai ikasi txikitan, Umandi Gasteizko ikastolan, gero lehenengo hezkuntza ja pasan nuen A eredura, eta nire ama hezkuntza etxean ama eta aitarekin izan da erdera. Orduan, karo, nik sentimenduetaz eta barruko jaz hitz egiteko erderaz egiten ditut abestiak. Eta orduan, euskara izan da, ni euskaldun berria naiz. Gero ikasi nuen euskara, irakaslea ere izateko, eta harro nago, bai. Xabi Arnal nire laguna eta irakaslea, oia eta orain, idazlea, berak esaten duen moduan euskaldun berria naiz eta harro nago. Eta aportazio bat egin nahi nuen, ez dakit, euskarari edo, eta elkarrekin topo egin genuen, eta elkartu ginen ere bere etxean, abesti sugarretan egiteko, eta badakit abestian ere, berak ere, bere pintzelada ere sartu zuen. Nolabait behartzen duzu zure burua euskaraz idaztera? Bai. Nire ama hezkuntza da erdera, eta hori beti izango da. Hori bai, ni orain seme-alabekin euskaraz hitz egiten dut, eta eskolan ere beste irakasleekin ere euskaraz hitz egiten dugu, baina... Gero eta arruntago egiten zaizu? Bai, gero eta arruntago, eta orain egiteko elkarrizketa familiarra da, niretzat euskara, baina abesti bat egitean, ez dakit, asko zerrezago da niretzat erdera, zera ama hizkuntza, Itxaso azpiko sugarretan egin zuten abi kasiko sotxoribik urdurin ta galdetu zenitan gure arteko ta nik esan nizun betiko zalantzaz. Ez eman buelta gehiago, ez alda izango bat, oitu garela, ez eman buelta gehiago, buruan korapio, ez alda izango bat, oitu garela, oitu garela. Txori txiki bat abira etorri da bihotzean lore bat mukuan kantau zuretzat ta galdetu zenitan guri artekoaz ta nik esan dezot hauan irriaz. Ez eman buelta gehiago, ez alda izango bat, maitasuna dela, maitasuna dela.
ez eman buelta gehiago, buruan laberinto, ez alda izango bat, maitasuna dela. Maitasuna dela, maitasuna dela, maitasuna dela, maitasuna dela, maitasuna dela, maitasuna dela, maitasuna dela. Diskora bueltatuko gara, zergatik bakarkako lan bat orain. Taldean jostean, similar interestekin ibili ondoren, Bai. zergatik orain kanta hauek atera eta ez ziren similar interesten sartzen edo... Kristo ez genuen bronkarik eta ez zen egon zer txarrarik, baina zen hain pertsonala, bai batez ere hitzak, diskan, eta gero neukan ere abesti batzuk konposatuta, orain dela hori 8-9 urtetatik, eta amari dedikatu da, eta egin nahi nuen zer propioa, zer nirea, hau izan behar da nirea. Eta horregatik esan zen. Eta batez ere hori Irlandarren egon nintzen 2 aldiz. Eta asko markatu zidan horrek, orduan. Baina, baritzen da, de hecho, lehenengo abestian aipatzen duzu, ez? Galway eta Dublin, argazkietan ere ateratzen dira Irlandako seinaleak. Bai, kontraportada da... Oso presente dago hor diskoan. Galway eta Dublinen ondoan dagoen hondartza bat. Bai, gero barruan ere bai, Irlandako argazkiak dira eta nahiko simil asko erabiltzen ditut hemen, hau da adibidez da, justo gurutxe bat, norabideak juteko Galwayera edo juteko hegoalderantz, hori izan zen nire egoera pertsonala, momentu batean ailegatu nintzen nahiko nora jongo naiz, zein da nire bidea. Eta hor topatu zenuen. Bai. Eta disko hau non entzun dezakegu, non eros dezakegu? Begira, nahiko... Nola lor dezakegu? Nahiko, batez ere Bandcamp. beitiabandcamp.com, handaukazu eukera entzuteko abestiak eta erosteko oso merke. SoundCloud ere bai handago eskegita, eta gero YouTubeen nire kanalean, daude bideo batzuk, bai. Nola itzen da kanala? Beitia ere? Igor García Beitia. Sartzen baduzu agertuko da YouTube, eta handaude bideo batzuk, Barka de Papel singela egin genuen bideo bat, Beñan Fontanarekin. Gero dago beste bideo bat Borja Lazarori dedikatua, Olarizun mendian grabatu genuen, Beñan Fontanarekin. Polita geratzen zen, eta grabatu genuen zuzen. Hori bai izan zen... Soinua ere hor zuzenean grabatu zen? Zuzenean, bai. Esan behar da, diska grabatu genuen zuzenean, bai. Sonora Estudioan daukate lau piztina edo, eta bakoitza bateria jolea gile batean, baso jolea beste batean, ni beste batean, eta miren beste batean. Eskerrik asko, Igor, Beitia. Orain ondo bat diritzuzu, prestatuko dugu hemen pizkate musika jotzeko, Bitor etorriko da. Eskeran hitz urko, aukera mateagatik, eta zorionak ekintza hauek egiteagatik. Eskerrik asko, zorionak zuri diskoagatik. Ez mugitu eta momentu batean bueltatuko gara.
Badakit egon naizela zure bizitzatik urrun, oso urrun. Galduta badakit egon naizela mundu honetatik kanpo biraka. Nola ezean maitia non zaude hemen nazu oihukatzen. Maitia non gaude bidea ez dut ikusten. Maitia non ote zaude, non ote gaude. Maitia non ote zaude, non ote gaude. Hemen nago aitortzen alzaitut ezagutzen, bat izangote garen, al nauzu ezagutzen. Hemen nago dudatzen. Izaro